Hau izan da, da orain ere, Espainiako epaitegien da Audientzia Nazionalaren eta poliziaren jokabide arrunta ohikoa. Zer egiten dute? Ba, poliziak azbatzen ditu hainbat historia, da gero polizia bera aurkezten dute ez polizia bezala, baizik eta lekuko bezala eta aditu bezala epaitegian. Da orduan, erabiltzen diren froga, estilo horretako froga bakarrak dira, polizia berak landuak eta gero aditu bezala epaitegi aurrean emandakoak. Horrela, fabrikatzen den inputazio bat, fabrikatzen den makroprozesu bat, esango diazu, ez dauka inolako oinarrik. Baina, bai dauka, eta orain, oraingo momentura gatoz, bai dauka interes konkretu bat orain. Zergatik, ba argi eta garbi esateko trabatzeko. Atxilok eta guzti horien artean, ba gazteok izan ginen eta izan gara, ba kolpatuak bereziki. Ez lehenengo eskualdeko sarekadekin, eta ja, 2009an aurrera pauso bat ematen da, eta egiten dira ba, horrelako sarekada mediatikoak. Berrogeiok espetxera joan ginen, inkomunikazio egora ostean espetxera joan ginen, eta bataz beste iaia bi urte egon gara espetxean, gehienak fidantzapean ateraz. Eta gero ba, debekua atzerira joateko, astero aurkeztu beharra, pasaportea kendu, bueno, ba, kalte ikaragarriak, bizitza personalean da bizitza profesionalean ere bai, beti hor menpe 11 urtetan, menbe, eta tartean atxilotu eta gartzelaratu ere bai, bi urte egon esni gartzelan. Den esaten zuen, naiz da erakunde bat legez kanpo egon, aktibitate politikoa legitimoa bada, ez da penalizablea, ezin da penalizatu ez da, eta eskatu zieten berehala libre usteko. Guztien eta elkarlana eta konpromisoa lortu. Zergatik, ba, hau prepolitikoa dalako. Hau da, hauek dira oinarrizko baldintza behar ditugunak Euskal Herrian aukera politikoak libre jokatzeko. Eta nazioartean ere espadago. Halako mobilizazioa hauek zigorre emanaiko digutela. Nahi dutelako, da hori argi esan behar da, eta jente argi eduki behar du, nahi dutelako Euskal Herrian ezinbestekoa den alternatiba politiko bat, etorkizun alternatiba bat, moztu eta zapustu.